Bagoaz. Arratsaldeon, lagunok! Arratsaldeon! Hase publiko zoragarria. Agindua zorra dela, ahaztu dutenak dira hoiek. Arauzaren trukatzaile, diseinuzko ideia berriekin. Promesa hundiak baina ero ekonomistek agindutako egin. Anakronismoak mantentzen, apatia eta nasketa lantzen. Hauek ez dira laguntza eske, ibiltzeko garaiak. Politika fizioa garaitzen du, errealitatea zeren. Bertsio ofizial faltsuen, erresuma da historia. Telebistan izo dire, hiritar zizoen, gozamenerako informazio pozontxua. Bombardeatuak gara egunero, benetazko zerbait maltzurki moldatu. Dena zuzen dagoela sinistarazteko, Orain betxarra duguta, aboten merezi duguna. Zer berpiztuko peluke, ilusio berria. Hemen geratuko gara, ia zerbait gertatzen den. Banako keri gara jau, norbait amaituko da.
dituzte onkeriak edo zuzenez. Gerra zikineteko ere inolako lotxarik ez. Zeregina betetzen omen dute itxurakeria eta ustelkeria. Baina hori meleburratu Goenia sinistea Ez dakigu nolako garen Baina horrek ez gaitu kezkatzen Zeren txio biziaz batxuen erresuma da historia. Telebistari sotibide militar zintzoen gozamenerako formazio pozoitxuak bombardeatuak gara egunero. Benetazio zerbait maltzurki moldatu dena zuzen dagoela sinistaztekoa. Orain mentxarra duguta aurten merezi duguna zertatiz dukote luke ilusio berria. Hemen geratuko gara ia zerbait gertatzen den banako keri gara jau nozbait amaituko da. Hemen geratuko gara itxaropen jarpela sai ziatasuna zerutik balentor bezala. Oroimen txarra duguta amonte merezi duguna zerbait piztuko teluke ilusio berria. Traban ibiltzia ezberdintasuna dela
zentzia atzeako txukuan bizitzeko gogoa Babintza hainbeste lokagu Zekagu eusko tarrakagu Ez dela euki Eguna ematia Zilbora ipegia Munduan zentua bagina Ez baita aztekua 5.000 kultua Ezabatu horiek ezin dia oketu iteko Yolanda! Etorriko da orduan, ezta? Desagertu da. Yolanda gorria! Botoi gorria!